joku bat. Nik proposatuko dizkizuet esaldi batzuk. Zuek asmatu behar duzuen, nok esan duen, esaldi hori. Eta nik aukerak emango dizkizuet. Bai, atutxa lehenengoa. Esaldia honako hau da. Nire eskuak txikiak, horrekin esan nahi du beste hori ere txikia daukadala. Ba hortan nik ez daukat problemarik. Nok esan du, Trumpek edo Mikel Goñik. Farrezeo kalua, Zer, atutxa, bota. Es que Mikel Goñigaz den vestuariotan egon nintzen, así que Trumpek esan da. ikusia daka, kalua! Bona dutare! Bueno, ez dakit soluzioa, ikusi beharko dugun, soluzioa ikusiko dugu. Ara, asmatu dik. And he referred to my hands. If they're small, something else must be small. I guarantee you there's no problem. I guarantee. Asmatu dau! Txalo! Ja puntuk irabazten azira. Zupe, epaile lana egin behar duzu, Puntuk irabazten azira. Apunta. Apuntatzen ari naiz. Baina bota duzun datua...